Kaixo, arratsaldeon. Amets zera? Bien, bale, oso ongi. Bitu, ditzizut, haurtzaro ikastolatik. Eta zuk, eta zure maztiak uste dut, ierosi zenutela ametsen izenean errifa bat, unaxeri. Izaleike, ba, saritua zea. Egitan, esan baiet? Ikasle guztien aurrian behitzen nahi ditut. Bale? Orduan, unaxen bitartez bidaliko ditut sarila, dela txartel bat jatetxekoa, otordu bat bilentzat albizturen. Zorionak. Eskerrik asko zuei laguntzeagatik, mil esker.